oso sektore feminizatua eta prekarizatua dela argi dugu. Eta horregatik, horri buruz pixka bat gehiago jakiteko, Eider Garde 03 plataformako kidea dugu gaur platoan. Ongi etorri, Eider. Eskerrik asko. Zer moduz, korrika eta presaka, Bai, azkarrataren naiz eskolatik ziztu dizian, bai. Baina, hemen gaude. Bai. Eta, esan genuen, Kristalesko Zabaia deitzen den programa berri honetarako, pixka eta aniztasuna behar dugu. Eta zuazkenean ere, 03 plataformako kide moduan, nik uste baduzula Kristalesko Zabaiai buruz nahikotxo hitz egiteko, ez? Zer esanik, ez? Izan ditugun bizipenak horrela izan dira, ez? Greba historikoa antolatu genuen garaian, gaur egun bizi dugun egoera, ez? Sektore feminizatu batean lanean, normalean den bezala prekarizatutako sektore bat, ez? Emakumez betetako sektore bat, ez? Gerora ez da islatzen, ez? Emakume kopuru guzti hori ez da islatzen goiko esferetan, ez? Baina hori da ere errealitateak gordin erakusten digun beste gauzetako bat, ez? Hori da, bai. Azkenean, askotan ez, hauetan egon gara hitz egiten genero kuotei buruz, ez? Nola, askotan betetzen diren, baina gero goi mailako postuetan edo agintepean dauden, ez? Pertsonak azkenean gizonezkoak dira eta hori ere eragina, ez? Bai, historikoki nik 2000 urtean hasi nintzen lanean, hezkuntza ziklo honetan, eta ordezko kontseilari emakumezko bakarra ezagutu dut. Ordezkoa izan zena, Mendozaren garaian, beste guztiak gizonezkoak ezagutu ditut. Eta azkenean, gure zikloa antolatzen, gure lan baldintzak erabakitzen, gizonezkoak egoten ohi dira, ez? Eta hori Nafarro gobernu mailan, baina adibidez gure sektorea oso privatizatua dago, nahiz eta sektore edo zerbitzu publiko bat izan, estatu mailako hitzarmena ezartzen zaigu gehien hori, eta estatu mailako hitzarmen horren mahai negoziatzailean pribatuetako gizonezkoak daude, ez? Beraiek ere ezartzen dituztenak zeintzuk diren gure lan eskubideak. Eta zergatik feminizatua dauden lan gehienetan, ez? Eta gehien bat zaintza lanak direnean, ez? Are gehiago, zer gertatzen lan baldintzekin, ez? Zergatik badirudi, ez direla garrantzitsuak, edo... Bai, historikoki emakumeak egin duen zerbait izan da, ez? Soldata baten truke izan gabe, ez? Nolabait emakumeari egokituko zaizkigun lan batzuk izan dira, ez? Emakume izateagatik, ez? Zer gertatu da emakumezkoen lan munduratzearekin batera, ez? Emakumeen presentzia etxean ez dela orain dela 50-60 urte bezalakoa, baina aldi berean ere ez dugu lan munduratu gara, baina ez dugu etxeko lan guzti hori utzi, ez? Nolabait gainkarga bat hartu dugu guregan emakume izateagatik, ez? Eta sozialki nik sentitu dut eta nik uste dut emakume askok sentitu dute, badirudi gai izan behar garela edo super emakumeak izan behar dugula, ez? Etxeko lanak edo etxeko zaintzak, gehi lan munduratzea, gehi ama izatea erabakitzen duen horrek ere, hasiera prozesuan erabat presente eta ahalik eta ama uberena izaten, ez? Jartzen zaizkigu exigentzia batzuk, normalean gizonezkoi jartzen ez zaizkienak, ez? Eta gainera ez dira, nik beti esaten dut, ez? Nork erabakitzen du zaintzak gutxi ordainduak izan behar dutela, ez? Zergatik soldadore batek kobratzen du zitzaile batek baino gehiago, ez? Zer da desberdintasuna, ez? Eta hor beti gizonezko matxirulo askok esaten dutena da, beraiek produzitu egiten dutela, ez? Zerbait produzitu egiten ari direla, ekoizten ari direla, eta guk ez dugula zer ekoizten. Nik hori kakotxen artean jarriko nuke, ez? Azkenean, etorkizuneko belaunaldiak izango direnen ongizate emozionala, osasun mentala, hainbat gauza gure eskutan daude ere bai, ez? Hori da. Lan horietan, ez? Horien pean daude, ez? Eta hori ikusten da, orain ja epe motzera, zenolako igoera izan dituen
gaixotasun mentalen asuntua, zen nolako fokoa jartzen ari zaion osasun mentalari, administrazioetatik, ez? Eta zenbat zerbitzu, osasun mental hori mantendu izateko psikologoak, psikiatrak, gero eta gehiago daude, gero eta gehiago eskatzen direlako, ez? Suertez, normaltasunez ikustera iritsi gara psikologora edo psikiatrara joatearena, ez? Horren arte tabu bat zena, ez? Orduan, bueno, ez dakit nork erabakitzen duen, ez? Zein sektore edo zein zerbitzu edo zer lan merezi duen soldata handiagoa edo ez, ez? Gero baditugu Europa iparraldeko herrialdeak adibidez, non lehen zikloan lan egiten duten hezitzaile irakasleek hezkuntza guztiko soldata hoberenak dituztenak diren. Eske hori izan barruen, ez? Osea, ez gara igual kontziente 0 eta 3 urte artean gertatzen gauza guztietaz eta duten garrantziaz, ez? Ze hor azkenean, bueno, sortzen dira, ez? Edo garatzen dira gauza garrantzitsua asko. Bai, hori guk ziklo honetan lanean gabiltzanak ezagutzen dugu, garapena zertan datzan, badakigu zer dan garrantzitsua, badakigu zeintzuk diren garapenaren krisiak ere, eta hauek nola akonpainatu, eta hori gure sektoreari dagokigun zerbait da, eta askotan sozialki ere jendarte mailan ez daio balorerik ematen. Askotan ikusiak izan garela, fardelak aldatzen dituztenak, mukiak kentzen dituztenak, eta ezer gutxi gehiago, ez? Baina egia da, ziklo hau beti esaten da, idazle eta pentsadore guztiek jaso dute bizitzaren lehenengo 6 urteak berez direla ezinbestekoak, ez? Gauza gehiegi gertatzen direla eta asko zaindu behar dela, ez? Baina aldi berean, igual lehen esaten dizudanekin lotuta, ez? Superemakumeak garel horretan, ez? Adibidez, Hezkuntza Departamentuak Nafarroan ezarri dizkigu ratio batzuk, ez? Lan egiterako orduan, oso zaila egiten dutela eustea garapenaren hito edo gertakari hauek modu osasuntsu batean eusteko, ez? Eta ez digute ulertzen edo ez digute ulertu nahi, ez? Garestia da ulertzea hemen ze gertatzen den, ez? Askotan kontseilaria hainbatetan entzun dugu, ez? Gastuaz hitz egiten, ez? Eta gu beti leporatu diogu hezkuntza eta haurren osasuna ikusi beharko litzatekeela etorkizuneko inbertsio bat bezala eta ez gastu bezala, ez? Bai. Eta gainera, bueno, ez dakit zu esango diguzu hobeto, baina greban nola ikusi zen, ze batzutan, ez? Horrelako momentuak behar dira, ez? Benetan, bueno, jendartea ulertzeko, ez? Egiten dugun lana, ez? Edo... Nik uste dut, 0-3 plataformatik, haurreskoletatik, hezitzaileetatik sortu zen mugimendu horri, ez zaiola benetako balioa eman, edo oso gutxi eman zaiola, ez? Nafarroako egoera lehen ziklo honi dagokionez, nahiko, ez dakit nola esango nuke, ez? Nahiko biratua da, nahiko bilatua, ez? Privatizatua gaude 170%, hau da, udal zerbitzu publiko bat izan da, udalek lehiaketara ateratzen dute, enpresa pribatuak aurkezten dira kudeaketara, eta horiek kudeatzen dute zerbitzua. Honek esan nahi du, Nafarroako gehiengoak ez garela langile publikoak, nahiz eta zerbitzu publiko, hezkuntza zerbitzu publiko batean lan egiten dugun, ez garela langile publikoak, hortak ez ditugu ez da eskubide horiek, eta prekarietatea are eta gehiago pairatu behar dugula, ez? Hori alde batetik. Horrek ze suposatzen duen edo zergatik gobernua hainbat urtetan egoera horretan eroso egonda, ez? Antolatzeko ere oso zaila dela, ez? Azkenean privatizatutako hainbat eskola bagara, Nafarroan 107-106 inguru gaude oraindik ez dakitzi uste, berriak zabaldu dira. Bakoitzak bere realitatean bizi bada, sare bat sortzea oso zaila bilakatzen da, ez? Ez da sektore bat, metalgintza edo horrelako sektore bat, sindikatuen bidez ere antolatuta egon daitekena, baizik eta 0-3an gainera enpresa txikiak izatean ere normalean ez dute ordezkaritza sindikalik, ez ordea, Iruñako udal haurreskolak adibidez, patronatu batean bilduta daudela, eta badute beraien komitea, eta baina hori ez da ere, Nafarroako egoera errealitatea hori da, bestelakoa da, ez? Orduan, lehenengo erronka, greba mahai gaineratu genuenean izan zen, bateratzea eta saretze hori sortzea, ez? Oso zaila izan zen,
esfortzu ikaragarria egin behar izan genuen, telefono deia asko, jende askorekin hitz egin, batzar asko, batzar informatibo asko, dokumentazio asko prestatu oso neketsua izan zen, baina gu ziur geunden egoera aldatzeko edo hobetzeko modu bakarra greba mugagabe bat izango zela. Ze egun bateko grebak badakigu zenolako erantzuna duten gure eskolan, gure eskoletan azkenean zerbitzu minimoak normalean ehunekoak izaten dira, normalean ehunean lan egiten dugulako, ezin gara egon hezitzaile gutxiago normalean gaudenak baino legez, orduan zerbitzu minimoak normalean gehiegizkoak dira, plantilla osoa egon behar dugulako, orduan nolabait oztopatu egiten da asko greba egiteko eskubidea, ez? Are gehiago planteatzen duzunean mugagabea izatea, ez? Gu 60 egun ginen greban, mugagabean, eta ni ziur nago hau metalgintza sektore batean edo bestelako sektore batean, gehien bat gizonezkoen sektore batean gertatu izan balitz, ziurrenik eliratekela iritsiko 60 eguneko greba bat egitera, ez? Gurea emakumezko sektore bat ginelako zen, oso gutxietxia ikustezina hainbat lekutan, eta administrazioak ere ez gintuen serio hartzen, ez? Gu lehenengo mahai negoziatzailea planteatu zenean edo gonbidatu gintuztenean negoziaketan antzeko zerbait zen zerbaitetara, hilabete eta piko generaman greban, ez? Eta hori beste sektoretan ez da gertatzen, ez? Orduan, nolabait are gogorragoa izan zen, ez? Gu pairatzen genuen prekaritateari lotuta, greba mugagabean egoteak sortu zuen egoera ekonomikoa hainbat familietan, hainbat hezitzaileen bizitzetan, eta zenolako begirune gutxi genuen inguruan. Claro, haiek erabiltzen zuten arma zen baita ere, ez? Presionatu, egiten gainera sektore prekarioa zela, ez? Orduan, amore emango dute, ez? Hori da, jasan ezina izatera iritsiko zela eta iritsi zen, oso gogorra izan zen, jende askok ez genuen praktikamente soldatarik kobratu bilabetetan eta horrek eragina izan zuen, ez? Jende askok ezin izan zuen grebara batu ere, ezin zuelako ekonomikoki jasan egoera, baina, guk lorpen bat bezala ikusi genuen, ez? Antolatzea, Nafarroako 75 eskola batu ginen grebara, eta hori historikoa izan da, sekula ez da horrelakorik egon, eta beti esaten dugu, ez? Mobilizazio guzti hau eta gero, borroka hau eta gero, hainbeste sufritu eta gero, baldintzako betzeko bide honetan, lortu duguna da sare hori mantendu dela, ez? Eta sare hori gaur egun martxan dago, eta sare horretan lanean eta borrokan jarraitzen dugu, ez? Eta nolabait, horrelako sektore zabaldua edo sakabanatua, emakumezkoa, prekarizatua, guretzako hori izan zen nagian lorpen handiena, ez? Egia da, politikariek ez gintuztela zilegitasunik ematen ere, ez? Guk aldarrikatzen genuen lehen, gu beti aldarrikatu dugu berdina, aurreskola duinen alde, ratioa jaitsi soldatak igo izan zen gure lehenengo leloa, eta parre egiten ziguten aurpegira. Ziur gaude, gizonezkoak izan bagina, ziurrenik ez zutela hain erraz parre egingo, ez? Agian, beraiek poteretsuago sentitu ziren emakumezkoen aurrean zeudela ikusi zutenean, ez? Zer gertatzen da, gu ere asko enpoderatu ginela, ez? Eta egia gure esku zegoen, garai horretan, demostratu genuelako, ez? 1000 euroren truke lanean ari ginela, hezkuntza ziklo bat izan da, hezkuntza publiko ziklo bat izan da, hori 1066 euro kobratzen genituela, ez? Eta zenolako lana egiten genuen, eta suertez, jendartea, familia gehien bat, familiek asko lagundu ziguten ikustarazten egiten genuen lan hori eta salatzen zelan baldintzetan geunden. Eta, azkenean, 132ko soldata igoera bat lortu genuen. Eta, egia da, gure erronka nagusia ratioen jaitsiera dela. Gehien bat lehen komentatzen dizun horrengatik, ez? Claro, duintasunez egin alizateko zuen lana, ez? Duintasunez egiteko gure lana eta baita aurren osasunagatik. Bai, zentzu horretan, aurren duintasunagatik ere, ez? Azkenean, haiek behar dute, atentzio ez, puntu bat edo, eta beste pertsonekin klasean, ez? Bai, askotan ni beti jartzen dut, adibide bezala, jendeak irudikatu dezan zer dan gure ratioa, ez? Garai batean, zu agian gazteegia zara, baina gure garaian in vitro hasi zenean, horrelako tratamenduak hasi zirenean oso ohikoa zen
bikiak jaiotzea, Bai. edo seikiak, zortzikiak, eta horrelakoak jaiotzea oso ohikoa zen, ez zegoela kontrolatuta, orain, ez zegoelako egin kontrolatuta, ez? Bueno, orain ere gertatzen da, Baina, bueno, gutxiago, lehen zan notizia Seikiak nahiko nazionala, baina, zortzikiak eta ezagutu genituen, ez? Orduan, ateratzen ziren telebistan, ez dakit zenbat diru laguntza jaso behar zutela, hori eutsi ahal izateko, izango zutela jendea etxean laguntzen, ez? Hori da gure erratioa. Hori da. Gu zortzikiekin gaude, ez? Urtebete baino gutxiago duten 8 haurrekin gaude bakarrik, ez? Guretzako soldata baino lehen aldarrikapena bai izan zela ratioen jaitsiera, guk mahaigaineratu genuen lehenengo ratio jaitsiera eta gero soldata duintzearena. Egia da gobernuak aldrebes egin zuela eta nolabait hainbat jende desmobilizatu izan zela. Soldata hobearekin, bueno, ja, ez. Diru pixka gehiago, duinagoa da, baina azkenean lankarga, lantzama hori berdina zen, ez. Eta, bueno, bai lortu genuela errefortzuko langileak jartzea, oraindik ez dira iristen Nafarroako Zeru Plataformak planteatzen duen 50%era ere, ez. Gure helburua Europako haurtzaroaren arretarako sareak egiten dituen gomendioetara iristea da, dela egun ditugunen ratioen erdira jaistea. Osa, 4-0 bateko, 6 bat biko eta 8 bi hiruko, ez, eta gaur egun bikoitzarekin gaude. Orduan, hor oraindik gu bagoaz oraindik eta jarraitzen dugu borrokan, baina egia da, beste sektore batean edo feminizatu gabeko sektore bat izango bagina, ziurrenik gatazka hau irten bideren bat izango zuela, ez, lehenago. Baina baita ere ez da interesgarria, ez? Osea, alde positibo edo begiratuz, ez? Nola gizartean gertatzen ari diren horrelakoak, lehen metalurgian edo horrelako sektorean, gizonezkoen sektoreetan, ez? Zen haien gauza, ez? Haien borroka, haien saritzea, haien... Eta orain nik uste emakumezkoak direla orokorrean, baita ere honetan oso sartuta daudenak, ez? Osea, baita ere zuen kasua izan zen, historikoa, baina baita ere greba feminista, ez? Antolatu egin zen greba feminista, eta, hainbat kasu dauden ikusten adirenak, emakumeak ere borrokatuko dugula, eta ez garela isilduko, ez? Eta, gure lanak ere dutela, kasuistika eta arazo asko konpondu behar direnak, ez? Bai, eta horretarako ezinbestekoa kalera ateratzea dena, desde luego, eta guri kendu digute baita ere, askotan ez, hori ez, borrokaren asuntoari. Bai, ez dakit, ni emakume feminista borrokalari baten alaba naiz, orduan beti izan dut oso presente borroka hori, ez, nire ama, bere garaian siderurgian egiten zuen lan, eta amatasun baja hartu zuen, eta gero lanean jarraitu zuen, nire garaian normalean zen emakume batek lan egiten zuela ezkondu arte edo seme-alabak izan arte, eta gero ja etxean gelditzen zela, ez? Ez da nire kasua, nik beti ikusi dut nire ama lanean, eta gainera oso emakume borrokalaria izan da, orduan erreferente oso garbia izan dut, ez? Bai, badaude, bai, ez dela ohikoena, baina emakumeen borroka betikoa izan, betidanik izan da, ez? De hecho, nik ziur nago euskal kulturan matriarkatua oso boteretsua izan zela, nire etxean egiten zen nire amonak esaten zuena, ez nire aitonak esaten zuena. Bai, baina ez oso uste, horrela egiten zen, nik ere hori argi daukat, baina kanpora ikusita igual ez zen hain evidentea, ez? Agerikoa. Zer, nire justa horrekoan egon ginen hor familian hitz egiten, nola nire birramona, ez, kriston enpresaria zen, berak kudeatzen duen zuen txeko animali eta benta eta guztia, eta erraitona, ez zuen ezer esaterik egiten zuen lan, baina hor matriarka zen, birramona gainera bera, semeak izaten izan zituen, izan bartzirelako, baina bera molestatu egiten zituen, semeak hartzen zituen, eta eramaten zituen ez dakit nora eta bestera, eta ja pixka eta zituagoa zeudenean, ja etxera, ez, bera asuntua zen lana eta beste, baina gero hori ikusten zen, ezain beste. Nik uste dut hor eragina izan zuela Frankoren diktadurak, ez? Argi dago, frankismoa iritsi baino lehen bazegoela mugimendu feminista bat, eta emakumeek aldarrikatzen hasiak zirela beraien eskubideak, ez? Frankorekin hor galera ikaragarria izan genuen, eta
Eta gero, bueno, egia da, oraindik askotan, eta egunero ikusten ari gara, oraindik badagoela, ideologia frankista hori inguruan, eta gero eta gehiago azaleratzen ari da, agian emakumezkoek bozgorailua hartu dugun momentuan, batean gizonezkoak, gehiengoak gizonezkoak diren horiek beldurtu egin dira, beraien eskubideak galduko ote dituzten gureak aitortzen badira, eta batean atera da horrelako mugimendu fascista hori, azkenean, ez? Ez digu mesede egite, baina nik uste dut hori, ez dakit, nik nire burua emakume borrokalaritzat daukat, eta uste dut ez dela beldurrik izan behar, eta saiatu dira, hainbat, gure kasuan adibidez, greba garaian, saiatu dira zeharka mehatxu txikiak edo beldurrak niri salatu ninduten, egin ez nuen delitu batengatik, izun bat iritsi zitzaidan etxera, ordaindu behar izan nuen, baina nien nintzen hor gelditu, ez ninduten isildu eta gainera prentsara idatzi bat egin nuen, salatzen, zer gertatu zitzaidan, zer asmatu zuten, saiatzeko ni isiltzen, eta ez zutela lortuko, ez? Eta, egia da mundu guztiak gelukela hori egingo, baina nik uste dut empoderatu behar garela, ez? Inork ez digula esan behar nola bizi behar ditugun gure bizitzak, ez? Eta nik oso garbi daukat, ni 2 alaba ditut, eta ez da erreferente izan nahi dudala, baina nik ikusi, nahi dut erakutsi nire alabei, emakume izatea ez lukela izan behar inolako oztoporik, eta horretarako sinistu behar dute hori horrela dela, ez? Eta hor badugu pedagogia asko egiteko jendarte mailan, ez? Baina, erronka bat etorkizunerako hori garbi dago. Justo aipatu behar nuen ere erreferenten kontua, ez? Orain aipatu duzu ez dut erreferente izan nahi, baina egia da igual, aipatu duzun aleno, ez? Ni naiz emakume borrokolari baten alaba, ez? Eta hori betiari ikusi izan dut etxean, ez? Azkenean, erreferente bat izan duzu, ez? Eta zu zure alabendako izango zarena, eta gero baita ere zuen kasua, edo orokorrean gertzen diren mugimendu guzti hauek, ere badira erreferentzia bat, ez? Ikusteko, badugu aukera, errebindikazioa ateratzeko, borroka ateratzeko, eta lortzen ditugu gauzak, ez? Bai. Orduan, nik uste baita ere gertzen dela kristalezko sabai guzti hauekin, ez, batzutan, ez digutela usten referente batzuk eukitzera, ez? Historian zehar tapatu digutelako nortzuk izan diren, lorpen batzuk izan dituzten emakumeak. Hori oso garbi dago, bai. Ikasten ditugun famatu guztiak, ez dakit zientzia mailan, orain alatzen ari da gutxinaka, baina... Pedagogia eta psikologia mailan ere, bai. Gizonezkoak dira gehiengoak, hori horrela da. Hori da, ez? Eta ez da realitatea, gero badaude kasuak, ez? Baina badidu miatu behar dituzula horre. Bai, miatu behar dela, harakatu behar dela, ez? Lortzeko erreferenteak hori egia da, horre arrazoi duzu, ez? Bai, baditugu hainbat etxeko lan egiteko, ez? Eta ez gu bakarrik, nik uste jendarteari dagokion zerbait dela, hezkuntza munduari dagokion zerbait dela, ez? Eta hasi behar garela oso txikiak direnetik, eskubideak bermatzen denei, ez? Berdin zait, alua edo zakilarekin jaio, ez? Eskubide berdinak izan barko lituzketela, eta hori agerian gelitu barko lituzketekela, ez? Ni urte asko narama 0-3 lanean, eta nik oso garbi izan dut beti aukera berdintasuna, txikitatik egon behar duela, ez? Baina egia da, persona askorekin egin dudala lan, eta mundu guztiak ez zuela ingarbi hori bera, ez? Niretzako oinarrizkoa den zerbait dela, ez? Orduan, lana etxetik hasten da, egia da, sensazioa daukadala ere, belaunaldi berri hauek datozenak orain, ez dut gustoko esatea kristalezko, ez da, generazion de kristal edo esaten diotena, ez dut gustoko ez da ere kalifikatibo hori, baina sensazioa daukat askotan zai daudela gauzak eginak etortzera. Eta nire esperientziak esaten dit, edo zu mugitzen zara, eta zu aldarrikatzen duzu, eta zu burrukatzen duzu, edo inork ez du egingo zure partez, ez? Orduan hor, jendarte antolaketa ezinbestekoa da, eta nik hori adibidez ikusten dut, ez? Nire gaztezaroan ikusten nuen gazte antolaketa asko handiagoa, auzolanean benetan sinisten zela ere bai, ez? Orain ikusten dut agian hor badagoela, gabezi gehiago, ez? Edo ez dut hain agerian ikusten, ez? Egia da, gauzak aldatzen direla, eta
baina dena egina jasotzearen belaunaldia ote datorren beldur naiz, ez? Askotan izaten du sensazio hori, ez? Badirudi dela eskubideak direla, baina bete beharrak ere dituzu eta eskubideak aldarrikatzeko busti behar zara. Ez dira etorriko zuk uste duzulako, burrukatu egin behar dira, ez? Eta nik hori botatzen dut askotan faltan, hainbat guneetan, ez? Eske, karo, begira zer egiten diguten, ez? Eske, karo, begira zer soldata ditugun, kexa oso erraza da eta erabat zilegia da. Baina, eta horri nola egingo diogu aurre, ez? Nik uste dut hori dela aurrengo galdera, ez? Eta nola eman diezaiokegu guk buelta honi, zer ekarpen egitea badugu jendarteari honi buelta emateko, ez? Nik uste dut denok dugula zer esaterik, denok dugula zer egiterik eta zer ematerik. Ba bai, ezakit, nik ez dut hain argi hori ez, dagoen pentsamendu hori oraingo gazteria ez dela mugituko. Nik uste igual, bai egia dela, igual erosoago bizi garela edo bizi izan garela, ez? Nik uste konparatuz, ez, azkenean baita ere mundu kapitalista batean bizi gara eta horrela dijo asuntoa, ez? Eta orduan igual, gu ere esan ikusten dut nire amaren, adibidez, ez? Nire amaren bizitza, nire bizitza, eta adibidez, ez dakit nire iloben bizitza edo. Eta, momentu ezberdin batean jaio gara eta bizipen ezberdinak izan ditugu, orduan, igual etorriko da errebindikatzeko kontzientzia hori edo, ez? Beste puntu batean, ze orain nik uste munduari da pixkat aldatzen, ez? Eta orduan, nik uste zaplastekoa etorriko zaigula pixkat beranduago, ez? Bizitzen, orduan. Nik begia, oso kuriosoa da, nik 0-3ko aurrekin egiten dut lan, eta arazoetan sartzen direnean, nik saiatzen naiz arazoa ez konpontzen. Osea, ez naiz salbatzera dijoan heldua. Nik uste dut berez izakiak badituela berezko gaitasun batzuk, horietan sinisten dut, eta askotan islatzen diet aurrei, arazoetan sartzen direnean, erantzuna edo arazoaren soluzioa beraien esku dagoela. Ez dela inor etorriko kanpotik beraien arazoa soluzionatzera. Zer gertatzen da? Gaur egun ere hezkuntza mailan eta pedagogia mailan dago horrelako niretzako informazio gehiegi dago, jendea edozein momentutan, edozein dudaren aurrean Googlera jotzen du, eta hor terrorifikoa esan daiteke jasotzen duzuna. Aldi berean, beti esaten dudan zerbait da, sena galdu delaren sensazioa dudala, ez askotan arazo bat daukat, eta normalean errua da inguratz eske begira, nire jefea, edo begira beste hau, ez zer esan didan, ze uste du, ez, dana kanpoan, ez. Eta nik beti esaten dut, ez, eta zuk ez duzu ezertan eragin hori horrela izateko, edo ezin duzu ezertan eragin hori aldatzeko, ez, eta benetan, nik uste dut horrela garatzen direla hainbat baliabide gerora sozialki arazoei edo zailtasunei aurre egiteko, ez? Eta nik ikusten dut familia asko, adibidez hezkuntza edo hasiera prozesu hauetan, joera dutela aurrari gauzak egiteko, ez? Eske oraindik txikia da eta askotan horren edo eske bestela harrapatuko du kasketa bat eta hobe ez, edo ez? Justifikatu bezala egiten dela aurrari gehiegizko gauzak egitearena, ez? Eta nik bai ikusten dudala hori, haur txikietan, ez, autonomian aurrera egitea zailago bihurtzen da, ze azkenean haur batek zailtasun baten aurrean negar egin eta helduak soluzionatzen badio, ez ditu garatuko baliabide propioak. Eta beti hasiko da pentsatzen beraren arazoen soluzioa kanpotik datorrela, ez? Eta nik oso txikitatik egiten diot kontrakoa eta familiekin horrela ere hitz egiten dut, gonbidatzen diet ere horrela egitera, askotan. Pentsatu edo, esaiozu ez duzuela gustoko egin dizun hori, ez? Ni ez dezkun behar norengana, esatera izu ezin diozu jo edo ez dizut utzi behar jotzen edo, zuk ere baduzu esaterik, ez dut gustoko jotzen didazunean, ez? Eta batean, ez, badirudi magia dela, baina hortik denbora gutxi barru, hasten zara entzuten, ez? Ez du gustoko, zuk ez ere esan gabe, ez? Nolabait, beraien gaitasunetan konfiantza jar dezaten, ez? Eta askotan badutela zer esanik, ez? Eta nik uste dut horrelako belaunaldiak hazten eta hezten goazen heinean,
gerora ikusiko den zerbait izango dela, hori pentsatu nahi dut, ez? Bai, nik uste horre dagoela gakoa, ez? Nik hori ikusten dut ere nire inguruan. Orain gaude kotoien artean eta guztia, orduan, karo, ez da, ez, nire aizpa edo nire amaren egoera berbera, ez? Orduan, karo, hori dago, galdetzen diezunean, eta nola konponduko dugu? Aberta, zer egingo dugu konpontzeko? Ez dira, como, jo que sé, ez? Osea, nola konponduko dugu, esango diozuzu, ez? Muxuta barkatu, ez? Orduan, ez, nola konponduko duzue? Zer behar duzue? Zer egin behar dugu? Eta maila guztietan, garapen maila guztietan, ez bakarrik hori jotzen dietenean, edo arazoak, edo jostailu bat nahi dutenean eta ez dutenean lortzen, ez? Askotan, akzio-erreakzio hori oso ohikoa da, ez? Zerbait nahi dut, ez dut lortzen, ez? Bai. Eta baten heldu salvadorea dator asko maite zaituena, eta borondate eta maitasun guztiarekin egiten duena. Baina nahi gabe, ez diogu mesede egiten aurrei, ez? Eta hori, nik pentsatu nahi dut, etorkizunean, hitz egiten denean zentzu kritikoa garatzearena, ez? Nik askotan gustora esango nioke Jimen hori, digo, beraiek sustatzen dituzte beraien eduki pedagogikoetan, beraien kurrikulumetan zentzu kritikoa lantzea, eta horrelako gauza oso ponpoxak gelditzen direla paperean, baina gerora benetan aurrean jartzen dizutenean zentzu kritikoa eta zure ideiak kontra jartzen dizkizun batek, aurrean jartzen dizutenean oso deserosoa da. Jimeno gu ez gaitu bat ere maite. Karo, hori da, haiek ere beharko dute zentzu kritiko hori landu. Orduan, karo, nik uste dut, ez dakit horri esker, edo nire gurasoen ezteko moduari esker, baina zentzu kritikoa izan behar da, eta ezin gara konformistak izan, ez? Eta askotan, poteretsuei, gehien bat gizonezkoak diren poteretsu hauei, posetzaile komeni jendartea zentzu kritikoa izatea, ez? Hobe dira, ardiak izatea, ez? Bat horrutza joan eta danak jarraituko diotenak, ez? Ze hartaldeko ardi beltza izatea baino, bere pedora doana, ez? Edo gutxienez hori, modu kritiko batean pentsatzen duena, ez? Nola sentitu izan duzue, adibidez ez, horrelako eztabaidetan edo mahai inguruetan, beti boterea dutenak edo erabaki hartu behar dutenak gizonezkoak direnean, ez? Ze arrotza izan daiteke, ez? Osea, azkenean... Hombre, arrotza da, nire ustetan, hitz egiten ari direlako ezagutzen ez duten zerbaitetaz. Berdin zait, gizon zein emakume, goian daudenak, gure kasuan, goian daudenak ez dute ziklo honetan gertatzen denaren ezagutzarik eta ez dute interesik ere, ez dute galdetzen ere. Osea, erabakiak hartzen dituzte, adibidez, ebaluaketa orain LOMLOE-aren harira, Nafarroan haurrezkuntza 0-6ko ebaluaketarako lege bat atera da, non eskoletan derrigorrez, txosten batzuk egitera derrigortuta gauden, item konkretu batzuekin dokumentu horretan jasotzen direnak. Eta guk ez dugu parte hartu. Bueno, eske, burokraziaren movida guztia baita ere hezkuntzan izaten ari da. Claro, baina diot, ezin da horrela arautu. Osea, izan beharko luke zerbait non parte hartze bat egon den, eztabaida bat egon den, zer gertatzen da, ez dela erosoa. Eztabaida askotan ez da erosoa, ez? Eta badakite egongo direla kontran jende asko eta kritikatuko duen jende asko eta beraien ekarpenak egingo dituen jende asko, ez? Guk jaso dugu mespresua Hezkuntza Kontseilariaren aldetik. Eta kasik aurpegira parre egin digula, ez? Eta hori amorru asko ematen du, ez? Gehien bat, guk egiten ditugun aldarrikapenak erabat zilegiak direlako, ratioa jaitsi eta soldatak igo, zen zerbait oso mundu guztia ados zegoela, ez? Eta kontseilariak parre egiten zigun, ez? Sentitzen da miseria handia, ez? Porque ni ez naiz agresiboa edo violentziaren aldekoa, baina momentu horretan agian aterazitzaidan hemengo deabrutxoa, ez? Hainbatetan, ez? Bera, kontseilariaren kasuan adibidez, gutaz hitz egiten duenean, iseka egiten digu, diot, azkenekoa izan zen, egin nuen idatzi bat, eta gogoratzen naiz esaldi bat zala, nosotras creemos que izan zen horrelako, parrafo baten sarrera, se basan en creencias, izan zen bere, osea, ez parrafoan esaten zena, baizik eta gure ustetan zen zerbait zera, ez? Ustea, ez? Non dago hor,
zientifikoki demostratuta, zientifikoki demostratu diogu aurretik. Claro, eta adibide asko daude hobeki funtzionatzen dutenak eta dokumentazioa helarazi diegu eta informazio asko publikatu dugu, baina zai dago ea nondik hartu gaitzaken zilegitasunak kentzeko, desde luego, bere helburua hori da. Gauza da, ez zuela lortu. Gure greba garaian, lortu genuen, gero, egunez egun, aurreskola gehiago gehitzen ziren grebara, hasi ginen 9 aurreskola, eta bukatu genuen 75 aurreskola greban. Izan zen nahiko deigarria, familia asko hasi ziren arartekora, hezkuntza departamentura deika, kexa jartzen, eta orokorrean jendartea, izan genuen horrelako babes handia. Orduan hor, bapatean, kazetariek prentsaurrekotan galdetzen zieten gugatik, ez? Eta, karo, erantzun beharrean zeudeten, ez? Eta azkenean, zerbait egin behar izan zuten, ez? Egia da ez dela nahikoa, eta gu gurean jarraituko dugula, ez? Baina, sensazio hori beti izan dugu, ez? Ez gaituela errespetatzen, ez gaituela inoiz errespetatu, eta ez gaituztela serio hartzen, hori beti islatu dugun zerbait izan da, ez? Gero, matasunaren kontua ere aipatu duzu, eta azkenean, lehen aipatu duzu baita ere nola lan mundura joan gara, ez? Baina baita ere etxeko kargare izaten jarraitu izan dugu, eta nola ikusten duzu amaia bihurtzen garenean, edo bihurtu nahi duenak, ez? Zergatik ikusten da oraindikan, zenbait lan ezin ditugula egin, ez? Diot, ez? Ama izan gaitezkelako, diozu? Bai, izan daiteke, edo baita ere ez, behin ama izan da, ez? Badaudela, ezketan, ez? Beste emakumezkoekin, nola izango naiz ama, ezakitzen bat denbora paso behar dudalako kanpoan. Edo, ez, politikariekin, ez, edo, karo, eske asko sufritzen dute, ez, pentsatzen dutelako, ama txar bat izaten ari direla, ez, edo, lehen aipatu duzun superama edo superemakume hori, ez. Nola da posible hori, ez? Osea, lan berdin egiten dugu, lan munduan gaude, etxean gauzak, guztiekin marritugu, ez, etxeko guztiak, eta gero ama izaten gara, eta badirudi, ez garela zerbait ondo egiten ari. Bai, epaituak gara, ez? Lan munduratzen garen emakumeak epaituak izaten gara, bai. Nire esperientzia pertsonala kontatuko dizut. Ni 2 alaba ditut, 16 aste zituztela, nik lanera bueltatu nintzen. Berdin da arrazoia, diot. Ekonomikoki hori da, badago jendea bueltatzen dela, berak bere burua profesionalki ez duelako bertan bera utzi nahi, ekonomikoki ezin duelako lana utzi, hainbat arrazoi egon daitezke eta erabat zilegiak denak, ez? Ni gogoratzen naiz epaitua izan nintzela, gainera nik daukadan lanarekin, niri gogoratzen naiz nire alabarekin oso gutxera ematen den beste ama batek esan zidala, ez? Ez dizu pena ematen besteen seme alabetaz disfrutatzera joatea eta zure alabaz ez disfrutatzea. Horrelako gauzak ni jasan ditut, ez? Eta nik besteen seme alabekin lan egiten dut eta suertez nik nire lana gustoko daukat. Niri gustatzen zait egiten dudan lana, ez? Ez dakit disfrutatu raino iritsi daiteken, nik nire alabarekin disfrutatu egiten dut, ez? Nire 2 alabekin, ez? Nik uste dut epai hori ere askotan emakumeak berrak jartzen dugula. Eske barneratuta dugulako, ez? Gu gara gure epai txarrenak batutan, ez? Sartu digutelako hori buruan. Ni beste anekdota bat kontatuko dizut, nire alaba zaharrenak txikienari esaten ziola, ez? Ni beti izan dut oso garbi formakuntzan jarraitu behar nuela, lan hau ezinbestean etengabeko formakuntzan egotera behartzen zaitu, eta nik horrela bizi dut, horrela egin dut, ez? Eta gogoratzen naiz, oso txikiak zirela, Budapestera bidai bat egin behar izan nuela, formakuntza jasotzera, eta, esan nien alabei, bani joala, 6 egun egongo nintzela kanpoan, eta txikia triste jarri izan, ez, amatxo bazi joalako, eta azarrenaren erantzuna esan zuen, lasai, hau da tokatu zaigun ama. Nire alabek beti ikusi naute etxetik kanpo lan egiten, baina nik oso garbi izan dut ere, etxean nengoen denbora, kalitatezko denbora izan da zuela nire alabentzat, ez? Nik ere ikusi ditut ama asko, uste dutela, ni baino ama hobeak direla, etxean egon direlako, baina ikusi ditut ere deskiziatuta, beraien seme alabekin, ez? Diot,
hor bakoitzak bilatu behar du bere oreka, nik ez dute epaitzen, ez bata, ez bestea, bakoitzak aukeratu behar du ez, eta libre izan beharko ginateke askatasun osoz erabaki horiek hartzeko. Ni 2-6 aste zituztela lanean hasi behar izan nuen, eta ez naiz gaizki sentitzen, horrengatik beti esan dut, ni ez naiz gaizki sentitzen. Agian aukera izan banu, 3 urtera arte geldituko nintzateke etxean, beraiekin, baina ezin nuen, ez da planteatu ere egin, ezin nuelako, orduan, ze punturaino fustigatu behar naiz, ezin izan dudalako, egon naizen denbora, saiatu naiz izaten denbora hoberena. Nik uste dut hori dela gakoa, eta errudun sentitzea, ze zu ama errudun sentitzen bazara ere hori transmititu egiten duzu. Ama txarra edo ama ez nahikoa sentitzen bazara, zure alabek edo zure seme alabek ere hori sentitu dezakete, ez? Eta, nik beti esaten dudana, eta aita bat ere badute. Kasu askotan bai. Karo, kasu asko, nire kasuan adibidez bazuten aita bat, ez? Eta jende guztiak jartzen zuen kolokan nire egoera. Hori da, ez. Lan berbera egin, adibidez, lan berbera egin, baina gizonezkoari ez aio kuestionatzen, iguala, uda osoak kanpoan eman behar duela, baina emakumezkoari. Hori da, ez? Orduan, nik beti esaten dut, eta aita bat ere badute, ez? Eta edo beste ama bat, edo beste berdin zait, ez? Edo ama bakarrak direnak, hor nik autua oso zaila dute, desde luego, lan egin barute bai edo bai, baina, kasu horietan, orain atera dugu dokumentu berri bat plataforman, deitzen dela, 0-3a etxean, familian ezin bada, izan dadila aurreskolan. Badaude, kalitatezko zerbitzu batzuk edo kalitatezkoak izatera iritsi daitezkenak, oso balizko jendearekin konpentsatu dezaketela disponibilitate falta hori edo lana dela eta beharra dutela, ez? Horretarako gaude gu ere bai, ez? Gu beti defendatu dugu haurtzaroa etxean gurasoekin egon beharko litzatekeela, leku hoberena dela, baina egia da, lehen esan duzuna, ez? Kapitalismoa eta sistema hau aldatzen ez den bitartean, beharra egongo dela aurrak modu goiztiar batean, instituzio batean sartzeko, ez? Baina, hori, ez dakit nien naiz inoiz errudun sentitu, eta ez dut inoiz epaitu ere, aukera duena eta nahi duena, eta badago jende aukera duela, eta ez duela nahi. Errespetatzen dut erabat, ez? Begiratu genezake, aurraren garapenari begira zer dan egokiena berarentzat, baina, desde luego, gaizki sentitzea edo karga handiagoa sentitzea ama naizelako, ama nahiko ona, nik uste dut, ama garen heinean denok egiten dugula dana maitasun handienarekin, naiz eta askotan hanka sartzen dugun, ez? Juanjo Quintelak, psikologo kliniko bat, hemen euskalduna dena, gurekin lan asko egin duena esaten zuen. Gurasoen erruak edo gaizki egite horiek konpentsatzen dute aurrekiko duten maitasunarekin, eta hori hola da, ez? Agian gu profesionalki hori ezin dugu, ez? Gure maitasuna aurrekiko desberdina da, ez da gurasona bezala, ez? Orduan, gu ezinbestean gure lana ondo egin beharrean gaude, ez? Baina, hortaz ari garenean, ni beti esaten dut, inork ez du bere semearekin edo bere alabarekin gaizki egiten nahita. Edo, badaude, baina oso kasu estremoak dira. Normalean egiten dugu maitasun guztiarekin, hori izan dadila, nik uste dut, gakoa edo zentroa hori izan beharko litzateke, ez? Fokoa, bai. Hori da, hor jarri, ez? Zenbat hobeto egiten duen nire ondokoak. Niri begira jarri zer sentitzen dudan nik, nola sentitzen dudan nire seme alaba, hori nahi du, ama izan nahi duenare, dentzat, desde luego. Eta gero hori, suertez, aitak edo beste bikoteak edo erditu ez duen bikote horrek, gero eta presentzia handiagoa dauka, eskubideak ditu ere, ni gogoratzen ez nire alaba jaio zirenean, ere bikoteak 2 eguneko baimena izan zuela. Osea, ni ingresatu nindutelako izan zen, ez, garaio horretan, baimenak, garaio horretan, 18 urte egin dituen alabazarrenak, digo, ez da rokanboleskoa, ez, baina, ez dela inbeste denbora pasa, baina, egun, badaude amatasun eta aitatasun baimenak askoz luzeagoak, ez. Hori, suertez, borrokaren ondorioz izan den zerbait da, ez, eta jende antolatu delaren ondorioz, ez. Orduan hori horrere badago, eta hori errealitate bada, nik askotan, ikusten ditut, eskolan egundakadan taldean, ikusten ditu dela, aita gehiago amak baino, adibidez, ez. Bai, gaur egun Aurrak ekartzen eta eramaten, bai. Atentzioa deitu, nik lanean hasi nintzenean, normalean emakumezkoak ziren. Eta orain gero eta aita gehiago, eta aita asko daude oso inplikatuak ere,
eta bileretara ere askotan etortzen da aita bakarrik, ere hori beste garai batean zela pixka eta arraroa, ez? Bileretara normalean ama edo biak, ez? Eta batean aita etortzen da, ez? Gauz horiegia ikusten ari dira, ez? Begira. Zorionez. Bai, ez, azkenean horrek dago gakoa ere, ez, haiek ere apelatuak sentitzea, eta azkenean haiek ere haien arduraz jabetzea, hartzea, eta konsiente izatea, bueno, pues ez, azkenean guen ikuste argia izan dugula aspalditik, ez, baina generazio aldaketa hori edo perspektiba aldaketa hori gertatzen ari baldin bada, pauso handia, ez? Zer nik entzuten ditut oraindik, ez? Ez, elkartu dira ama batzuk, zorroa eta egiteko ama batzuk, ez? Igual arekidean realitatea ez da hori, bakarrita komentario, ez? Baina... Bai, nik uste dut suertez realitatea aldatzen doala, ez? Baina nire amak beti kontatzen du anekdota bat, nire aitak siletan bulkatzen, eramaten gintuztenean, behin esan ziotela, ¿qué haces empujando la silleta, maricón? Ui! Karo, nire aitaren garaian gizonezko batek sileta bulkatzea, bueno, eskerrak, nire aitak orain 76 urte ditu, ez? Eskerrak. Aldatzen ari dela. Agian askotan da, atzera begira jartzea, nola zen orain dela 20, 40 urte, perspektiba hartzeko, ez? Askotan izan dizkegu sensazio bikoitzak, ez? Azkarregi doala, edo geldiegi aldatzen ari dela, hau oso geldo doa, hau azkarrago jo marko litzeteke, ez? Edo hainbatetan edo beste alor batzuetan azkarregi doalaren sensazioa, ez? Batzuentzat asimilatzeko zailtasunak duten hoientzako azkarregi joango gara, eta sistema azkarrago aldatu beharko lukeelaren beste batzuk gaude, ez? Nik uste dut oreka bilatzean datza, baina suertez, pues ja, orain gaur egun gizonezko bat, sileta bat bulkatzen ikusteak ez du inori harritzen. Ez. Eta adibidez, ni jaio nintzenean, pues bai, zan zerbait kuriosoa, ez? Gutxienez, hori persona bati marikon modu despektibo batean esateko, ez? Suertez, nik pentsatu nahi dut, eta datozen belaunaldiak hori hobetzen joango direla. Nola ikusten duzu, ari garela perspektiba hartzen, nola ikusten duzu mendika ezakit 10 urtetara? Ze zentutan uste duzu kristalezko sabai hauek apurtzen joango direla? Nik uste dut, eta hori datuak daudez, ama izatea emakume askok bizi dutela kristalezko sabai honekin oztopa bezala, eta ez dute sentitzen ama izateko beharra, eta argi dagoena da jaiotze tasa doala. Beraka, baina pastilla, ikusten daia, datuak badaude ez, baina etorkizunean ikusten dut, emakume askok egingo dutela autu hori ama ez izatearena, beraien bizitza eta bizitza profesionalekin jarraitzea gizonezkoak beti egin duten bezala. Hori ikusten dut izango dela, ikusiko ditugu beste eredu batzuk, beste familia eredu batzuk, agian orain hain ohikoak ez direnak, ez dakit, babespean hartu haurrak adibidez, edo gero eta gehiago, ez nahiz eta behar asko dagoen horretan ere bai, baina nik uste dut ereduak aldatzen joango direla, oso garbi ikusten da. Eta pentsatu nahi dut, gizonezkoek ere, orain txikitxo horiek, gure eskutan dauden txikitxo horiek etorkizunera begira jasoko dutenarekin, sentituko dutela propio bezala egun emakumeari egokitzen zaizkigun hainbat lan, hainbat gauza, hainbat jarrera, aurrekin maitekorra izatea adibidez, badirudi, aitatxoak ezin dutela, putu hola egin, badirudi hori amaren gauzara, eta suertez goaz hori ere aldatzen, hori da ikusten dudana, hola, epen motzean. Ez dira gauza txikiak, ez? Eragina izango du, jendarte mailan eragina handia izango du horrek, hori argi dago, eta jendarte aldatzen denean, beharrak ere aldatuko dira, sortuko dira beste behar batzuk, egun igual oraindik ikusten ez ditugunak edo identifikatzen ez ditugunak, eta agian jaiotze tasa jeitxierra horrengatik, sortuko dira beste behar mota batzuk orain ikusten ez ditugunak. Eta bukatzeko, ze esango zenioke sektore bateri edo emakume bateri ezakite zerbaitengatik borroka egin nahi duela, baina igual ez duela sentitzen bere espazioa dela edo atrebitzen dela edo ez diotela entzungo, ez diote garrantzirik ematen esateko duenari, ez? Ze esango zenioke? Ni hasteko saretzea.
Ze bakarrik borroka egitea oso zaila da, edo oso jende gutxi eta hor plataforman esperientzia dugu ez, urte askotan oso pertsona gutxi egon gara, eta kosta egin zaigu ahotsa altxatzea ez. Saretzea gako bada, eta hori ezinbestekoa da benetan ikusi nahi den borroka bat plazaratzeko ez. Eta saretzeko beharra dago ere bai. Pentsa dezaket, esan duzuna ez, emakume bat, uste duena ez zaiola kasurik egingo, pentsa dezala, bera bezala, badaudela beste hainbeste. Eta danak elkartuta indarra handia egin dezaketela ez. Eta sinistu dezaten aldarrikatzen ari diren horretan ez. Lehenengoak sinistu behar dugunak eskubideak ditugula gu bera gara, gu emakumeak gara ez. Ze askotan gu gara gure eskubideak zapaltzen ditugun berberak ez. Orduan hori, garbi izatea, eskubide horiek hor daudela eta borrokatu behar direla, baina borrokatzeko ezinbestean gakoetako bat nik uste dut saretzea dela. Sare handi bat, indarra ematen duena eta nolabait enpoderatu egiten gaituenak ere bai ez. Eta hortik abiatu borroka. Bakoitzak berea defendatzen badu, zilegitasuna badu, zintzotasuna agertzen badu, nik uste dut denborak azkenean arrazoia ematen digula, gure kasuan izan den bezala ez. Gure greba etzala bukatu akordio batera iritsi ginelako, baizik eta guk erabaki genuen greba bertan bera uztea, ez, ezin genuelako gehiago itxaron, ez, administrazioak mugimendu bat egin zezan. Gerora etorri zen soldata egoera, politika mailan, hainbat ari mugitu zirelako, hainbat akordio sinatu zirelako, baina orokorrean hori, ez, saretzea. Bilatu zu bezalako beste bat, zure gogo eta ezin egon berdinak dituenak, eta zuek biok aurkitu beste bi, eta hola, pixkanaka sare bat egin, eta usartu. Eta usartu, bai, argi. Mila esker, Eider, oso solasaldi interesgarria izan da, eta bai, seguro ikuslegoak ere horrela hartuko duela. Posten naiz orduan. Eta hor mezua argi eta garbi utzi dugu. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.